7 eta 14. Oraingoan Belokik pelota hau pelota handia da, pelota bizia da, ibiltaria, eta jakina egiten dituen sakeetan kalte handia egiten du dudarik gabe. Orduzue Unanue pelotako zatu eta Belokiri emateko, Beloki orain sakera dator. Galanta orantxe ere sakea. Ondo Unanue. Bastartuz gainera. Eta tanto. 8 eta 14. Eta uste dut oraingoan min hartu zezakeen Unanuek, baina ez du hartu. Sakea errestatu eta behar bada denbora gehiegian egondala Belokik zer egingo zuen zain. Denbora gehiegian egon dela. Denbora gehiegian egon da, Belokik osta pelota hori eramatea egin du, izan ere ezkerpaletaren kontra zijoan. Eramatea besterik ez du egin, eta gero ezin izan du harrapatu. Hemen aurrean Beloki eta Jose Antonio Ortuzar, Atxondoko erakuslea. 8 eta 14. 14 eta 3-tatik. 14 eta 3 zeudelarik ere, bada espada ere ez genduen aurreratu nahi partidua irabazita zegoelek. Eta hobe izaten da horrela azkenengo tantora bitartean. Unanuek Belokiri pelota hori eman dio. Dirudi orain bizkaitarrak animatzen ari dirala. Pasa izan da eta hala ere bai ederki errestatu duela Unanuek, Mikel Unanuek. Oraingoan Belokik sake hori hobeki ajustatu beharko du, hobeki neurtu beharko du. Bigarren pasa bat tantoa galtzea izango balitzateke. Eta pelota honekin pasa egitea ez da bat ere zaila, pelota bizia da eta. Zortzi eta 14. Eta Beloki sakera. Unanuek indartsu oraintxe ere ekarri du sake hori. Eta baina Unanuek. Zer egin du kasu honetan. Pelota ez dakit tejada egin nahi zuen ala ez, pelota eskutik 2 metrotara gelditu zaio. Fallo Galanta, 9 eta 13, Bostantoren aldea. Bostantoren aldea. Unanue neurria galtzen ari da. Edo neurriaren zentzua galtzen ari da esan nahi dut, batez ere. Izan ere pelota harrapatu duen bezala harrapatuta gero harrigarria baita orduzue Unanue Trujillorekin, Jose Luis Trujillorekin. Gaixua eta ikaslea. Bederatzi eta 14, Bostantoren aldea, 14 eta 3-tatik. Nik uste dut gaur gauzak doazen bezala, orain arte ikusi ditugun bezala, Donostiako pareja gehiago dela, baina hala ere suerte gutxi darabilte, izan ere oraintxe bertan galdu dituzten, bat bestearen ondoren galdu dituzten 2 tanto horiek ere galera harrigarria baitira.